Bost eurorekin, adibidez, ogitarteko bat eros daiteke Euskal Herrian. Ba, eguneko diru hori baino gutxiagorekin bizi da munduko populazioaren ia erdia. Munduko Bankoako hartarazi du ez dela lortuko muturreko pobrezia ezabatzea, behintzat 2030 arte. 2,75 euro lirateke txirotasunaren muga diru sarrera ertain edo txikiak dituzten herrialdetan. 4,75 euro berriz sarrera ertain edo handia dituztenetan. Bada, 1.900 milioi pertsona bizi dira 2,75 euro baino gutxiagorekin, populazioaren laurdena baino gehiago. Pobrezia ez da bakarrik urrutiko herrialdetan bilatu beharrik. Eskubide sozialen gutunaren arabera, gure gizartearen aje bat ere bada, eta herri ekinaldi legegile bat aurkeztu berri du Eusko Legebiltzarrean. Diru sarrerak bermatzeko errentaren baldintzak aldatu nahi ditu sindikatu eta elkarte sozialen plataformak, eta 51.000 sinadura bildu ditu. Ez da legealdi honetan oinarrizko errentari buruz egongo den lehen eztabaida. EAJak eta PSEek ura reformatzeko proposamena eraman zuten parlamentura, baina babes nahikorik ez zutela ikusita, bazterrean geratu zen.